Arratsaldeon deneri, mil esker konektaturik goitea gatik. Hirugarren osteguna dugu, EH-Baien ostegunak, beraz orain usaia hartzen ari gira. Lehen inguru bat egin ginuen engaiamendu politikoaren inguruan. Joan den ostegunean politika sozialak, elkartasunak eta aipatu ditugu. Eta gauntan aipagai dugu gure harigorri bat, kanpaina honen harigorri bat, lurra eta etxebizitza tematika. Aldi oro hiru gomita ditugu, hiru hautagai gomit ditugu gurekin solas egiteko. Eta horretarazten dut gaurdanik, azken ostegun bat dugula heldudan ostegunean, transizio ekologikoa eta garapen iraunkorraz hitz egiteko. Horretarazi ere importanta baita, hauteskundeak hurbiltzen direla, ekainaren 20an eta 27an izanen baitira. Eta kanpaina berezia nola ez, krisi sanitario denboran, atzeratuak izan baitziren martxotik ekainerat, eta baldintza sanitarioak ez baitute permititzen usaiazko kanpaina bat egiten, atezateko lana bilkura publikoak eta baldintza berezietan, eta zentzu hortan dugu proposatzen hitzordu numeriko horiek gure sare sozialen eta webgunearen bidez. Hala ere, gure proiektuaren berri, gure proposamenen berri emaiteko hautesleei. Egan bezala etxebizitza gaia dugu, baina gaian sartu baino lehen, proposatzen dut lehen mainguru bat egitea, bakotsak bere burua aurkezteko, egan bezala hiru hautagai baititugu gurekin. Arratsaldeon, Txomin Iriarturiti, Kanboara, 31 urte, erakaslea eta Baigura Mundahain kantonamenduan aurkezten. Arratsaldeon, Igintza Irungarai, 30 urte eta dantza erakaslea eta ni Baiona bi kantonamenduan aurkezten naiz hortan. Bai, arratsaldeon, Peio Etxeberrientzat, 27 urte, Donibane Loitzuneko kantonamenduan aurkezten iz Leire Lagaza, Oran Pagez eta Latzelkan horekin, ofizioz editore naiz, eta hautetsi Donibane Loitzunen oposizioan oraindik. Mil esker, zehaztapen tekniko bat ez dutana egin lehen hitzartzean, hizkuntzarena baliatzen dugu bai euskara eta frantsesa gure trukaketetan, eta azpitituluak dira beste hizkuntzan segitzeko, beraz ez da problemarik arlo hortari. Eta galderak balima dira ezin ditugu zuzenean hartu, grabatua baita, baina ez duda galderak egitea, tratatuko ditugu hala ere, beraz hautagaiei zuzentzeko edo EH-Bai orokorrari ez da problemarik. Gaiarekin hasteko, etxebizitza gaia aspaldiko aldarrikapen eremu bat da mugimendu abertzalearentzat. Egan lezake ala ere azken hilabeteetan berriz ere aktualitatearen lehen lehoan dugula, eta EH-Bai gisa ere gure errol guzia saiatzen gira jokatzen, etxebizitza batzorde bat badugu aktibo dena, eta hainbat prentsaurreko, ekimen, salatze edo proposamen egin ditugu, jadanik azken hilabeteetan, azken urteetan, hobeki erraiteko, eta hor ikusten dugu ere, ez baitugu gai hori guztiz lotzen hauteskunde, edo ez bakarrik lotzen hauteskunde kanpainari, manera elektoralistan ez gira ari, gure betiko gaia da, eta ondoko urteetan, maleruski, hain segur, segitu beharko dugu lantzen eta borrokatzen gauzen konpontzeko. Hala ere, departamentuko bozetan aipagai dugu etxebizitza gaia, hainbat eskumen, departamentuak kudeatzen dituen hainbat dosieren bidez, sarbide zuzena dugulakotz. Berda, Peiorekin hasiko gira, lehen hitzartze bat, justuki, departamentuko hauteskundeetan aurkezten gira, zuk erregularki hitza hartu duzu, ez dut eganen noiztik, baina azken urteetan mugimendu abertzalearen izenean etxebizitza gaia dela eta azken hilabeteetan ere EH-Baien izenean hainbat prentsaurrekoetan parte hartu duzu. Beraz, pixkat esplikatzeko zer den erronka eta nondik heldu den abertzale mugimenduaren aldarrikapen hori eta borroka hori eramaiten duguna aspalditik. Orduan egan duzun bezala, etxebizitzaren problematika ez da mugatzen arlo instituzionalerat eta oino gutiago hauteskunde momentu baterat, baizik eta egunerokotasunean eta hainbat arlotan garatzen den gai bat da,
beti danik erran dugu, eta aspalditik ere, etxe bizitzaren problematika kate bat dela azken finean. Eta saltzen dutenetatik, erosten dutenetarat eta tartean etxe saltzaileak, promotoreak, eragile sozialak, promotore pribatuak, udaletxeak, edo herri elkargoa gaur egun, edo hain zuzen ere orain departamendua, denek badugula zer egin maila horretan, kate horretan. Bakotsak badu maila bat bere gain hartzeko, erresponsabilitateetan hasteko eta bistan dena soluzioetan ere. Departamenduak bere gain hartu behar ditu hainbat gauza arlo horretan, justuki bere eskumenetan baita adibidez etxe bizitza soziala. Adibidez badugu hor Office Departamental 64 hor etxe sozialak eraikitzeko edo alokatuko diren egoitzak ere sortzeko. Gero, ez dakit nik rehabilitazio energetikoen politika seurtatzeko eta jendea laguntzeko hortan, edo adilen bitartez ere alokatzen dutenek dituzten baldintza txarrak edo konpontzeko edo bide horietan laguntzeko. Hortan, uste du mugimendu abertzaleak hainbat analisia alde batetik eta proposamen egin ditu azken urte hauetan, batzuk gauzatu dira, uste dut ez girela deusetan egon, adibidez azken urte hauetan, ikusi badugu, begiratzen badugu bigarren egoitzen arloa, legea aldatu da guri esker hain handi batean, lege berri horren iturria Euskal Herritik eta abertzale mugimendutik atera baitzen, eta gero parlamentari baten bitartez, joan zen paiserat, eta han beste manera batez, baina gauzatu zen. Eta orduan hainbat gauza aldatu dira orain azken urte hauetan mugimendu abertzaleari esker, eta gaur egun departamendu hauteskunde hauetan berriz dinamika horretan kokatzen ditugu gure hautagaitzak. Alainan, Baionatik, Donibane Luitzunetik edo Larrainetik problematika ez da berdin ikusten. Arlo guztietan erronkak ez dira baita ezpada berdintsuak denetan, eta tresnak edo soluzioak ez dira baita ezpada berdinak ere denetan, baina guk badugu proiektu amankomun bat, Ipar Euskal Herri osoan, eta are gehiago Euskal Herri osoan ere hegoaldean arazo berdinak baitituzte, merkatu fenomeno bat baita, merkatuak ez du nazionalitaterik edo mugarik ezagutzen, orduan hortan engaiatzen gira buru belarri, uste dut historia oso baten segipenean. Bikain, mil esker, Txominekin segituko dugu eta osatzeko peiok erraiten zuena, zu hautagaizira eta bizizira entrekosta ez da hitz biziki purita, baina maite dugu hola deitzea, zon retrolitoral testu ofizialetan hola izendatzen baita, eta dola zamait urte deanik EH landu zuen zehazki eremu hori eta diskurtso berezi bat garatuz hortaz. Gaur egun hor diren problematikak ezagutzen baititugu, deanik bizi izan baititugu kostaldean nola zenbait urte. Eskat, hortaz bi hitz. Egia da, azken urteetan, azken bi urte hauetan, kriston presio gorakada bat bizi izan dugula gure eremuan, eta presio gorakada hori zinez arazo larri bat bihurtzen ari da tokiko jendearentzat. Zeren, azken finean, gaur egun, gure eremuan, bikote bat balin bat zira lanean ari zirena, konkretuki ezin duzu etxe bat erosi. Ez bain bauzu laguntza handi bat etortzen zaizuna diruz edo lujez familia edo hurbiletik, egoera horretan da, beraz. Guk ikusten dugu, baditugu nire adineko jendea initzek, familiak sortzen dituzte, proiektuak garatzen dituzte, eta nahi dute instalatu, eta nik baditut lagunak etxe-sekakan ari direnak, eta behartuak direnak joitea gerozta urgunago, gerozta barnekalde uruntzago, maiteko presio onargarri bat, baita ere alokatzeko ere bai. Gaur egun ez da bakarrik erosteko, alokatzeko ere bai, bilakatu da oso komplikatua, oso gauza guti bada, eta presio eroetan. Eta galdera da, gure eskualdeko hautetxiek, dituztenak karguak pixka bat denetan, zer egiten duten horren kontra. Badira tresna batzuk, badirenak entzatzeko mugatzea presioen emendaketa, baina zertan dira, zer egiten duten, niri iruditzen zait, kudeaketa batetan direla, eta direla egoera larri baten kudeaketan. Eta
entxatzen direla neurri simboliko batzuk hartzea erakusteko zerbait egiten dutela, baina konkretuki, aipatzen zuen Peiok arazo estruktural bat zela, ez dira bat ere sartzen arazo estruktural horren konponketan, ez dute errotik hartzen arazoa. Eta etengabe ari dira, lurrak saltzen promotoreei, lurrak saltzen etxe eraikitzaile handi horiei, enpresa handi horiei, eta juntsartua dira sistema horretan, eta sistema hori laguntzen dute, erresten dute, beraz, katastrofe kudeaketan dira. Mila esker, piskat osatzeko, aria ateratzeko hain sekur berri deiatik edo, intza zure ikuspegia, arazo horren haintzinan gazte baten, Baionan biziren gazte baten ikuspegia, aipatzen dugun etxebizitza arazo horri begira. Bai, kostaldean edo Baionan ere ahunt behar kasua da, txika bat lehenago hasi zen kasua da, eta gero eta zailago da etxebizitza baten atxemaitea, behar den prezioan atxemaitea, hori kasik ezinezkoa da gaur egun. Azken 7 urteotan hor Baionan 152 emendatu da gure metro karratuaren prezioa, beraz hori justu ikaragarria da, nik edola guti etxebizitza bat txekatzen nuen, eta ezin atxeman, eta txominek zion bezala, beharrik banola bai famili, bai lana, bai dirua, zeren beste nazi zingo nuen, argiki, eta hemendik kanpo joan beharko nintzen, edo bahnek aldera, baina zinez bahnek aldera, eta ezin gira gehiago bizi gure egean, eta guk gure lana den tokian, deia, eta gure bizia ezin dugu bizi hori argi da. Peio horrekin itzultzeko tresnen artean, eta naiz eta ez den departamenduaren tresna, baina azken asteetan segitu dugu urbiletik tokiko etxebizitza plana, PLH famatu hori, Program Lokal de l'Habitat, hori elkargoak du bideratzen, eta erriekin batean noski, elkargoa baita errien arteko elkargo bat. Ez da guztiz departamenduari lotua, baina gauzak erran ditugun ezala biziki lotuak dira eta departamenduak badu bere hitza erreteko. Behar bada esplikatzea azken sekuentzia honen eta dokumentu horren garrantzia erakusteko toki mailan ere goitatu gabe lege aldaketak, aldarrikatu behar ditugunak eta horrelako dokumentu baten beharra edo garrantzia. Gauza da lehenik diagnostikoaren inguruan ados izan behar girela. Eta hor badugu problema bat. Orain arte, jende batzuek diote etxe bizitza eskas dela, egoitzak eskas direla, eta gero eta jende gehiagoak nahi baitu unat bizitzerat etorri, zilegitasun osoz, ezin dugula etxe bizitzarik atseman denentzat. Eta orduan, eskas horren aintzinean zer da soluzioa, gehiago eraiki behar dela. Eta guk erraiten dugu, ez da egia. Adibide bat hartzeko, aurkezten naizen kantonamenduaren adibidea hartuko dut, baina gauza bera izan daiteke, ez dakit, nik ondoko kantonamenduan miarritzen adibidez. Nire kantonamenduan badira 28.000 biztanle. Bidarte, Getari, Donibane Luitzune, Ziburu, denametaturik 28.000 biztanle. Eta badira ere, kasualitatez, 28.000 etxe bizitza. Teorian bada, beraz, etxe bizitza aski denendako. Gainera ez da pertsona bakar bat etxe bizitza batean, gehienetan familiak dira, orduan bataz beste, 2 pertsona etxe bakoitz. Orduan ez da eskasik, normalki, posibilitake denak aterbetzea gure kantonamenduan. Gertatzen dena da, etxeak ez direla bizituak urtean zehar. Erdia, gure kantonamenduan, erdia utxik egoiten da urte kasik osoan, eta bizituak dira gero udan edo bakantzetan, bigarren egoitza gisa. Alainan, kopuru oroko hortaik, ateratzen delaik erdia potieretik hor. Gero bai eskas bat sortzen da, eskas artifizial bat. Ordan horren aintzinean, zilegia dea erraitia, utziko dugu den bezala, txominek erranduen bezala, egoera katastrofikoa da, beren kudeaketan egonen gira, eta segituko dugu eraikitzen, berriz eraikitzen, eta etengabe eraikitzen. Eta gainera etxe berri horietan, eraikitzen diren etxe berri horietan, berriz atxekitzea proporzio bat, PLH-an 125 gutxi gora bera, bigarren egoitzen dako, beraz, bigarren egoitza gehiago eraikiz. Guk eraiten dugu ez. Hor, olako egoera baten aintzinean, badela 2 motako arazo bat, lehena arlo sozialean, jendeak erran duzun bezala
intzak ezin du etxe bizitzarik atxeman, orduan, normala dea txikitzia ez dakit zonbat, Ipar Euskal Herrian badira orain 23.000 edo 24.000 bigarren egoitza, iparralde osoa konduan harturik, normala dea hainbeste egoitza utxik atxemaitia, hainbeste jendek ez duelarik lortzen etxe bizitzarik atxemaitia. Ez guk erraiten dugu, bigarren egoitza baterako eskubidea ukan aintzin, lehen etxe bizitza bat, bizitzeko etxe bizitza baten eskuratzeko lehentasuna badugula. Orduan, hori lehenik arlo sozialean. Eta bada beste arlo bat, ezinbesteko arlo bat gaur egun, larrialdi klimatikoarekin, arazo ekologiko bat. Ezin da pentsatu, guk hasteko ez dugu lakorik nahi, ezin da pentsatu hainbeste etxe utxik atxikiko ditugula, eta utxik eskatzearen, edo printzipio jabetza pribatuaren zaintzaren izenean, etxe bizitza gehiago eraiki behar direla, eta eraikitzeko lurra artifizializatu behar dela, gero eta gehiago, eta kostaldea eta gero frango fite, Lapurdi barnekaldea, eta gero ikusiko dugu Basen Nafarroan gauza bera, gero eta gehiago betonatu beharko dela. Ez, behar da etxe bizitza ekoiztu, baina ekoiztu ez da eraiki baita ezpada. Ekoiztan ahal da beste manera batez. Eta hor, baliatu behar da, jadanik existitzen den etxe kopuru handi hori, bigarren egoitzak, hain zuzen ere, baina ez bakarrik bigarren egoitzak, badira ere etxe utxak, ez dira utxak hola, mirakuiluz, baizik eta etxe zaharrak dira, pixkat zaharkitzen ari direnak, baina ez ditugu hor utziko eta erortzen utziko, baliatu behar dira etxe horiek. Badira ere, sasoineko etxeak ere, ez direnak baita ezpada bigarren egoitzak beti, baina Airbnb-ren bitartez alokatzeko direnak, hor jende frango bizitzen alko lirateke urte osoan etxe horietan. Orduan, badira hainbat gauza hola konpondu behar direnak, baina hor, horren inguruan, diagnostikoaren inguruan adostu behar gira, zer den egoera eta egoerare horren aintzinean, ea merkatu librea atxiki behar dugun den bezala, edo botere publikoari doakion ala ez, eskua sartzea desoreka horiek konpontzeko, konpontzen saiatzeko, ez bada berantegi oraindik. Guk pentsatzen dugu, bai, botere publikoari doakiola eskua sartzea. Ez dakit osatu nahi duzuen ez duda moztea edo osatzea. Ikusi dugu etxebizitza gaiak unkitzen dola politika soziala, noski. Unkitzen du guztiz ere gure jendarte eredua, jendartea antolatzeko manera. Peiok orain azpimarratzen zuen arlo ekologikoari begira ondorio zuzenak direla. Behar da mugikortasunak ere, ez dakit zure kantolamenduan ere untsako katuak ziste geografikoki, pairatzen baituzue, eta Uztaritzeko kantolamenduarekin ere, baina hiri sartzeetan diren autolejo horiek, ez dakit bihitz behar hortaz, baina guztiz lotua baita etxebizitza politikari. Bai, badiren autometaketak bide sartzeetan, lotuak dira gehien bat, jendeek lan egiten dutelakotz Baiona inguruetan, baita lan iturria handiena, eta bizitzen baitira barnek alderun, prezioak merkeagoak direlakotz, eta biziko adroa goxoagoa dutelakotz. Arazoa da, populazio hori etortzen dena barnek alderuntz, bere bizi soziala atxikitzen du hirian, atxikitzen du Baionan edo etorri bada kanpotik ere, ez da zinez integratzen herrian, eta beraz sozialiki hor arazo bat ikusten dut, eta etortzen diren jende hori guztiak gure herriak hartzen dituzte lo egiteko herri batzuk bezala eta besterik ez. Eta horrek herrien bizia eta harima galarazten du ere bai. Piskat behitzez, eta badu logika bat egiten dugun guzia, hobe, zaitea. Baina gaia zaldatu, baina berri logikatik segituz, intza behar da agentzien inguruan azken asteetan, azken hilabeteetan, EH berak doan den abenduan egin dugun lehen ekimena, gure kanpainaren lehen ekimena Orpi agentziaren aintzinean izan zen Angelun, salatzeko esku hori, ez dakit nola kalifikatu behar den, komunikazio biziki txarra eta onartezina. Berrikitan ere izan dira beste txemplu batzu eta azken asteetan Belarra Immobilier hiriburun
nun hor baten irudia baliatuz, dirua denetan eta 1.000 euroko proposamena egin ez etxea saltzeko, baina etxe saltzaile baten izena ekartzeko agentziarat. Beraz, erregularki salatu dugu hori, behar da hortaz komunikazioa agentzien egola, ez da lehen etxaia behar da, baina kate guzti hortan badute errol bat ere, eskat hortaz... Bai, hori segur agentziak badutela ere haien ejola eta biziki ontsa jokatzen dutela. Eta hori, sustut azken horretan hor, aujaren irudia gainera erabiliz. Eta zinez, niretzat errespetu falta animalekoa da. Jende hartzen da hori merkantzia bat bezala eta gure sartu begira joko horretan. Eta errespetu falta ikaragarria dela niri duritzen zait. Eta saltzen da egia, bai berba ostan zion bezala peiok, denak badugula gure jola horretan, baina egia saltzen dute ederki ere kanpora begira eta zabat ere hori. Niretzat errespetu falta utza da ahegiki, hasieratik eta haien komunikazioa etengabe horretan tematzen da. Eta nahiz eta ez den guztiz lotua gainera, bada turismoa ahlotik, baina metroan izan ziren afitxa horiek eta salatu ginentuenak ere, ez da etxebizitzaren gaiari lotua guztiz, horretarazten dut ere departamentuak duela kanpaina hori dirustatu eta martxan ezagri, bada agentzia bat departamentu mailan eta horiek dute dirustatu eta hori martxan ezagri, baina zentzautala ere elikatzen dela, osteotik aipatzen dugun sistema. Behildotik doala hori argi da, eta naiz eta hori beraz turismoari zuzendua zen komunikazioa izan, nahi eta nahiaz jakinaz ikusi ze krisia bizi izan dugun eta jenda Paris eta hiri handietatik hainitz jautsi dela hori behar da edo kanpaina zen tokietara bizitzera. Nahi eta nahiaz hori eragindu ere jendearen irudimenean, etxe baten erosteko nahia eta holako kuadro hain eder batean, haien argazki ederretan hor kanbon unetzen bate etxe bizitzarik iduriz. Argazkia bera ez da kanbon hartua. Gainera hori da okerrena, gezu gutxean ari direla. Hori da, eta hor ere behiz ere errespetu falta ikaragarria da, jende hartzen da zozotzat eta hori ikaragarria da. Eta zer gaitu nahi nuen ere? Bai, ostion egetiko hori errandakoaren zubia, jendea gero eta gehiago kanpotik ere heldu da, zilegitasun osoz bistan da izu dutela hemen implantatzea. Salbu kanpotik heldu den jendea edo biziki aberatsa da eta beraz bai erosten aldu nahi duen bezala eta nahi duena eta gehiengoetan kostaldean. Eta salbu bigarren etxe bizitzatzat hartzen duela edo etxe bizitza hori, beraz ez da hemen bizi urte osoan, beraz ez du part hartzen egi dinamikan, eta aldiz zinez hemen bizi nahi dutenek, bortxaz, badoaz, pixkat barnek aldera, eta hartzen dute egia hori lotoki egi bezala, eta haien lana hemen da kostaldean. Baina ni hari naizenaz gehiemat kostaldean eta entrekostan, eta horrekin, dantzatailerekin eta, hartzen naiz bizikuntzan, eskola initzetan edo udalikuetan edo aurrak badira, baina ez dira ere hainbeste. Eta ziren ez da gehiago hainbeste familiarik, ez da egiak zahartzen dira kakotxan hartan. Eta ez da gehiago dinamikarik eta ez dute gehiago ez dakite egiak janen duke ez dakitela non bizi diren, ez dakitela ze egitan bizi diren eta utxak dira, aski utxak dira, sustut zure aldean, familia gutxi baita. Segitzeko, ez du emaiten justuki hor salaketan eta diagnostikoan ginen, eta egoera biziki larria izan ez, normala da, hola ukaitea gauza aski iluna. Bermementoan
proiektu baten zerbitzuko engaiatuak ziste kanpaina untan, eta proposamen indargira ere, ez gira bakarrik, eta historikoki mugimendu abertzalea salaketan egoiteko gaitasuna izan du, bainan ere proposamen indar eta alternatiba eraikitzeko ere gai, ez dakit, neurri zehatz bat edo bi aipatzen aldiren, biak hautetxe abertzaleak baliman ditugu pauen, nolako aldarrikapenak eramaiten ahalko ditugu pauerat. Han ikasteko, badakit gure kantonamendutik hautetxe abertzaleak balin baditugu departamentuan, eta kontsideratzen badugu, erran duzun bezala, lehentasuntzat hartzen dugula bigarren egoitzen fenomeno hori, horren gibelean, gordetzen baitira, hainbat beste fenomeno, aipatu ditugu garraioak eta guzti, nortasunari lotu hainbat galdera eta departamentuak ere behar dituela soluzio batzu atseman. Ordan, hola, azaletik harturik, iduridu departamentuaren eskumenetan badela bide departamentalen kudeaketa, kolegioak, eta arlo sozialeko laguntza sozialak eta puntu. Ez badak guzti hori, baina etxe bizitza mailan ere, nahiz eta buseta ez den baita ezpada handiena departamentuaren urteko busetan, badira gauza batzuk egiteko arlo hortan ere. Eta lehentasuntzat hartzen badugu bigarren egoitzen fenomenoa, adibidez, gauza bat proposat daiteke departamentutik ere, adibidez, begira, departamentuak urtero biltzen du, saltzen diren etxean mutazio eskubideen parte handi bat gainera. Ordan, zer da mutazio eskubidea? Ez da hitz pixka teknikoa da, baina azken finean ezki sinplea da. Erosten diozu etxe bat txomini, lur jabe bat baita, handia badakigu, eta orduan saltzen dautzu bere etxeetarik bat, eta zu Nikolasen aintzinetik pasatzen baitzira zure notarioa baita, emaiten diozu sospakete bat notario lana pagatzeko, eta emaiten duzu ere notarioen fresetan, emaiten den fredo notar edo olakoetan, emaiten dituzu ere mutazio eskubide batzuk, droit de mutation, eta horiek dira beraz alako tatxa bat, departamentuak hartzen duena, alde batean, eta herriko etxeek ere. Ez da sospaketi tipi bat, 2008an uste dut, 150 milioi euro. Imaginazazu zer egiten aldean olako diru pakete batekin, gero diru etxe soziala laguntzeko edo ahabirritze ekologikoak seurtatzeko adibidez. Adibidez, kontsidera daiteke, normala izaiten alitaikela, zu Euskal Herrian bizitzeko gogoarekin heldu bazira txomini bere etxea erosterat, ongi, pagatzen dituzu zure eskubideak eta puntu. Heldu bazira jadanik zure etxearen jabe izanki, eta pentsatu zerabiliko duzula erosten duzun etxea bigarren egoitza gisa, zure mutazio eskubideak biderkatzen ditugu. Hor, egiten dautzugu ez barkatu, baduzu eskubidea erosteko, merkatua librea da Frantzian, jabetza pribatua ere sakratua da, orduan ezin dautzugu debekatu hori, baina zuk egiten duzun autu hori, eros autu hori, ez da doainik erri honen dako. Eta ez bakarrik Euskal Herrian, gauza bera gerta daiteke La Rochellen edo Azureko kostaldean, zonalde tinkatu guztietan proposatzen aldugu lege aldatzea eta bigarren egoitzen kasu guztietan, norbait jabea delarik jaranik bere etxeaz, erosten duelaik beste bat, mutazio eskubideak biderkatuak zaizkio. Eta ez badu hori pagatu nahi, engaiatu behar da, 20 urtez, 25 urtez, takit, nik irudimena landu behar da, zer den efikazena, alokatzerat urte osoan, eta adibidez, kontratu bat pasatuz, konbenio bat pasatuz, solia bezalako egitura sozial batekin, ez da baita ezpada etxe sozial bat izanen, baina izan daiteke logement intermedier edo delako bat eskaz direnak gisaguzi sozial eta pribatuaren artean. Olako gauzak aipatzen aldira eta departamentua izan daiteke iturria, proposamen horren sortzailea parlamentari baten bitartez alainan, baina olako gauza baten aldatzeko. Herri batek ere hartzen aldu olako iniziatiba bat, ez da problemarik hortan. Pentsatzen badugu, txomin, behiz, erraiten zinuen gauzan astapenean, kudeantzan egoiten bagira bakarrik, deus ez da sekolan aldatuko. Pentsatzen badugu, badirela soluzio batzu, pixkat gogoetatuz, atsemaiten aldira soluzio hausartak, eta soluzio hausartak ez dira baita ezpada beti legez kanpo edo konstituzioaren kontra abian.
Ni horrein izan bigarren egoitzen kontrako bataia hasi ginelaik, Michel Aliomarrik edo beti erraiten zuela, zer jotokio konsei konstituzionel. Ara, eta begira 2014an, ez da bat ere jetokatua izan, pasatu da. Beste gauza batzu pasatzen dira, zilegiak direlaik eta justifikatuak direlaik egoera baten aintzinean, adibidez. Zagit, departamentoaren joraz edo nahi duzuen osatu eta bihar hautetsi baldin magira pauen, nolako diskurtsoa eta nolako proposamenak egiten ditugun, zagit osatu nahi duzuen. Aipatzen zinuen lege proposamen posibilitate hori badena, beste proposamen bat egiten aldena ere bai, nire ustez joiteko pixka bat bakantza etxe bizitza horien mugatzerat, adibidez, bakantzetako alokatzen baduzu etxe bizitza bat, taksazioa apalagoa duzu urte osorako alokatzen baduzu baino. Hori, nola posible da? Hori, berko litzateke, dena mailan izaitea, edo aurkakoa egitea. Urte osoan alokatzen baduzu, badakizu bortxaz deia astapenetik diru gutiago eginen duzulaz, eta udako bakantzekin eta animaleko sosa egiten da, ez da gordetu behar, jende batzuk hainitza berasten dira horrekin, taksazioa trukatu berko litzateke. Pasa, egunekoen unerat udako bakantzetako alokailuaren zat, eta eguneko 30 urteko alokatzen zat, da, Nik nuke azken galdera bat, gero berriz ere trukaketa libroa ez da problemarik, baina berriz hasi girenetik komunikatzen eta lehen lehoan gaia tratatzen azken hilabeteetan, erregularki sare sozialen bidez, badakit sare sozialen bidez edatzen diren mezuak eta ez direla hitzeziz hartu behar, baina erregularki dugun erantzuna da ele biziki politak ditugula eta diagnostikoan jende gehienak gurekin ados dela. Euskal Herria ez da salgai lema hori berriz agertzen delarik, paretetan, afitxetan eta jendek bat egiten du horrekin, baina hainitzek, behar da federe txarra handi batekin, hori ez dakit, baina hainitzek leporatzen aukute ala ere lema horren gibelian badela lehen arazo bat hemengo diabeek Euskal Herritarrek dutela herria saltzen. Eta beraz, larrikatzen dugularik Euskal Herria ez da salgai, kontradikzio bat, kakosan artean ezartzen dut, ez dira nire hitzak, kontradikzio baten aintzinean girela. Ez dakit hortaz ere behar da bi hitz esplikatzeko fenomeno hori, nahi duenari. Horrek sutan jartzen hau. Beti erraiten daukute hori, mais les Basques vous êtes les premiers à vendre. Mais ados, egia da, zer naduzu konstatazio bat da. Diruaren aintzinean, ez da euskaldunik, ez da frantsesik, ez da espainolik, ez da amerikarrik. Bada, sosaren aintzinean, denak gira berdin. Begiak baditugu gola eta pentsatzen dugu, ikasketak pagatzen alko ditugu, nire aurrendako, edo hartzen alko dut etxe handiago bat, eta fiamelia instalatzen nahi naiz, plantatu nahi dut, badut aukera gehiago, saltzen badut nire etxea, 100.000 euro gehiago, edo 50.000 euro gehiago, naturala da. Baina hor, Euskal Herrian, euskaldun batzuek saldu dituzte lujak, eta gero frantses batzuek erosi dituzte, behar ba, aja saldu dute lur hori. Eta beste kasu batzuetan, ez dakit, nik euskaldun batzuek ere bigarren egoitzak egin dituzte eta alokatu sasoineko egoitza bezala. Eta, ara, gertatu da. Gaur egun, frantses batzu heldu dira ere instalatzerat bigarren egoitzetan, ez diegu galdetuko frantsesak direnez edo euskaldunak direnez. Nire hasteko guri berdin zaigu, arazoa ez da hortan. Arazoa ez da etnikoa, arazoa soziala da. Soziala edo ekonomikoa edo ekologiari lotua, ez da etnikoa. Nik beti nahiagoko dut Pariseko familia bat heldu dena Ipar Baionarat adibidez, instalatzerat, bere aurrak ezagiko ditu behar hango aurzaindegi batean, hartuko ditu dantza klaseak, eta biziko da, hor lan eginen du, eraikiko du gurekin batean Euskal Herri bat, biharko. Nahiagoko dut beti olako familia bat, Parisetik heldu dena, ez dakit, nik Baigorriko edo Garaziko edo Mauleko jabe bat baino, etorriko dena, erosiko duena, Ipar Baionan ere egoitza bat, eta alokatuko duena Baionako bestetan, hola Airbnb-ren bitartez. Hori segur. Orduan aldiz arazoa da, zer egiten dugu egoera horren aintzinean, merkatua den bezala da, eta merkatua
pentsatzen badugu neurtuko dela bere baitarik, hor bai trompatzen gira, eta segur arazoa ez dela sekulan konponduko. Aldiz pentsatzen badugu guri duakigu denek elgarrekin saiatzea konpontzen merkatu horren fenomeno hori, eta bere mugak, bere alde txar guztiekin, hor behar ba, atsemanen dugu soluzio bat. Behenan, behiz diot, arazoa ez da, nondik heldu dira jendeak, baizik eta zer egiten duten, erosten duten edo alokatzen duten etxeekin. Iduritzen zau gutikoa bera, tenorea ere aintzinatzen baita itzulia egin dugula. Sintesia moduan berriz horretarazi etxebizitza arlo hori lantzen dugula aspalditik, badu zenbait hamarkada lehen lerroko gaia dugula, bereziki azken hilabeteetan, horretarazten dut ere ez dugula gai hori bakarrik hauteskunde ariketan kokatzen, eta ez ditugu gaur garatuko, baina ondoko hilabeteetan jadanik hitzordu berri batzu iragarri ditugu, EH gisa eta beste eragile batzuekin ere. Beraz, bada zer egin eta horrez gain, kanpaina horretan, ohartu giren bezala ez palimada ere departamenduaren lehen eskumena edo lehen lerroko gaia, departamenduak bat dituela ere bide batzu gauzak konpontzeko, interpelazio lana egiteko ere Pariseri begira, eta lehen erantzun konkretu batzu, neurri batzu ere aipatu baititugu, lehen erantzun batzu martxan ezartzeko eperik gabe berehala, eta ariketa horren baitan ere kokatzen ditugula, beraz gure hautagaitzak, EH-an hautagaitzak hauteskunde horietan. Arrond bukatu baino lehen, azken mai inguru bat eginen dugu, horretarazteko nortzuk zirezten, ezagutzen dituztegu, baina nortzuk zirezten, norekin aurkezten zizte eta horretarazi zuen kantonamenduko piskat ezaugarri edo aipamen tipi bat. Hasten dira zurekin, Txumin? Bai, justu bukatu entzin, horretara pastu entzin, nahi nuen gauzatxo bat gehitu da, hala ere, azken hilabeteetan, bada jendearen kontzientzia hartze bat, eta bereziki gazteria mailan, ikusten dira eramaiten ari diren ekintza ezberdin guziekin, nola jendea ari den zinez berotzen gai horren inguruan, iduritzen zait gai hori zinez bilakatu dela, gai biziki kezkagarri bat hemengo jendartearen gehiengoaren zat, eta guk biharko hautetsi bezala edo gaur egun diren hautetsiek behar dute zerbait egin, zeren egoera jendearentzat soporta ezina bilakatzen ari da, eta zoriontzekoa da ere ikustea nola gazteria bereziki ari den gai hori eskutan hartzen, eta nola ikusten diren eskuin esker ekimenak ari direnak agertzen, BAM talde hori, Endaian, gazte ekintza, eta erakusten du zinez badela arazo bat eta kezka bat gazteria mailan, eta hori denek kondutan hartu behar dute, ez da egon behar gure kezka bat denen arazoa da. Behar da, izan duten osatu ere ahont bukatu bukaerat legatu niz, baina nahi bali mozez zerbait gehitu azken mai ingurua aintzin? Eta hor ere, behar azken gauza bat gehitzeko, egia da gure filosofia politikoan, gure proiektu politikoan, etxebizitzaren arlo bat da, importanteenetarik bat, baina proiektu politiko osoan kokatzen duguna. Eta adibidez, ez gira inosenteak ere, jendartea aldatzen da Ipar Euskal Herrian, eta horren gibelean badira ere nortasunari lotu gauza batzu, hizkuntzari eta kulturari lotu gauza batzuk ere, eta etxebizitzaren problematikarekin batean, bada ere kulturaren edo euskararen zaintzaren erronka, jende guzti horiek heldu direnakunat, bizitzerat eta bai konpondu behar diegu beren etxebizitzaren problema, baina eskaini behar diegu ere unat etortzeko eta gure jendartean integratzeko, ongi integratzeko ere baldintza. Erakutsi euskara badela hemen kultura bat eta heldu direnakunat, eskaintzen diegula ere bizitzeko eskubidea, baina bizia ez da bakarrik etxe bizitza. Bizia da ere hitz egin, partekatu, bizi sozial batukan, eta hemen badela aspalditik ongi etorri tradizio bat, hizkuntza bat, eta hori dena, horrek denak egiten duela Euskal Herria. Orduan,
Uste dut, aipatzen dugula etxebizitza, ez dela bakarrik tematzeko gai bat, baizik eta proiektu politiko oso baten barnean, beste arlo batzuekin koherentzian hartu behar den gai bat. Hortan, uste dut, hortan argi girela, goa bertzaleak, besteak ez baita ezpada, sailkatzen dituzte gauzak, hortiratzen dituzte tiranteak, esten, eta guk hasteko ideiak argiak ditugu, badu herri bat eraikitzeko, eta etxebizitzaren arlo bat da beste hainbaten artean. Pentsarazten dit, hor bidartan izan da nire iskambilari, hor. Milioika eurotan saldu nahi zen etxe horren inguruan. Media Bazkak galdezkatu zuen agentea, eta agenteak erantzun zuen eder bat, seksista eta matxista gainera. Nolaz bera betidanik bakarrik demeratu zela, gaizki mintzatzeko, beren ala mintzo zen. Eta aski handia ginela, eta guri zela gure kabuz lortza dirua, eta nahi baginu hemen bizi berzela egin behar zen lana, eta behar zen dirua erabazi, eta bera frantzez janen dut, qu'il fallait sortir des jupons de sa mère, certes, baina hori, beraz guk zinez orokorki pentsatzen baituko gure bizia, eta sozialki bizi baikira ere, bai ez da bakarrik etxe bizitza bat, nun nahi kokatzen dena munduan zehar maite baitut toki hori edo toki hura. Ez gu bizigira toki batean, nun baden nortasun bat eta jendarekin bizigira, gizarte batean bizigira eta etxe bizitza horren barne da. Baina ez da hola kanputik bakarrik atsemaiten den zerbait. Untsain duzu osatzea, domaia izan zen ez aipatzea. Azken ingurua, beraz, zuen kantonamenduaren berri? Bai, beraz, gu EH Baiekin aurkezten gira, nirekin batera baditugu, beraz, nire bikotea da, parekoa, bikotekidea, Magali Lartig, espeletarra, utetxea dena espeletan. Badugu ere bai Jean-Paul Lar, azpandarra, eta Emilie Saint-Martin, Estelle Saint-Martin, markatu. Eta, gure parean baditugu bi zerrenda, eta zerrenda bat da Frente Nazionalarena, edo Rassemblement National orain, nola deitzen dira. Arrazoin garbi batzuentzat zerrenda hori aurre eginen dugu eta dena eginen dugu gure eskutan den guzia ez usteko pasatzen. Eta bestalde gure parean baditugu ere lau auzapezek osatutako zerrenda bat, zentro, eskuina, etiketa gabeko arteko nahasketa bat, ez duguna sobra ulertzen, azken finean denak bertzakoan sartzen dira eta biziki ontsa da. Eta lauak auzapezak dira, lauak kargudunak dira Egi Elkargoan, bereziki Bernat Pargad, Isabel Pargad baduena laborantzaren kargua, errikipien proiektuan sartua dena ere bai, eta gure galdera da nola jende horiek hainbeste kargu hartzen dituzten, kargu horiekin etortzen diren diru zamekin batera, eta nola lortzen duten hori kudeatzen zuzenki eta ongi azkenean. Eta guk hori ez dugu lertzen, eta guretzako gure filosofia da pertsona bat, kargu bat. Eta izan beharko zen demokraziaren oinarria hori nire ustez. Eta gu ahunt hortan gira, eta beraz guk hor gira, politika instituzional hortan sartu berriak gira. Politika egiten dugu betidanik, baina lehen aldia da aurkezten naizelani, bigarren aldia Magalirentzat. Baina gu hor gira, zinez karguen banatzeko eta ez metatzeko momentuan eta denboran ere ez. Eta hori zinez ulergaitza zaigu egiten ari direna. Mila esker, Intza, Baiona biko kantonamenduarentzat? Bai, berazina aurkezten nahi Sebastian Agerrekin. Sebastian Ager Baiona sainitzek zautzuten ikuste, ostalari famatua baita. Eta baita ere Agata Gisp eta Unai Ajietarekin.
Beraz, gure kantonamenduak ez da antzibak, baina hartzen dugu bokale ere, ama izan hartzen dugu bokale, baina auzo hori ere gure kantonamenduan da. Eta ni aurkezten naiz be lehen aldia, txomin bezala, lehen aldi batentzat. Eta aurkeztu naiz be justuki gazte kontijatzen baina izaino, eta gazte gisa, uste baitut gazteak ere dutela jan hitza egiteko eta gure ganatu behar baitugu nik uste politika, sinpleki. Baiona Iparrean ala ere aski gaztea da, bizi den biztanlegoa, familia hainitz instalatzen dira, auzo desberdinak garatzen ari dira, eta beraz hori sozialagoan bada hainitz egiteko eta entzuna izaiteko. Ez betikoen eskutan egoiteko erabakiak, eta demokrazia bat, egiazko demokrazia bat sortzeko, behar dira denen ideiak eta denen pentsamoldak batu, beraz hori, Baiona Iparra aski ezaguna da horrentzat, baina sozialak loa behar da azkartu eta bakotsari eman bere tokia duintasun osoz. Mila esker, Peio? Bai, gure kantonamenduari doakionez, aipatu dugu eguna etxe bizitza eta gero aipatu ditugu ere karguak eta parean ditugun ekipak. Gure kantonamendua pixkat karikatura dela, etxe bizitza mailan adibidez. Bigarren egoitzak aipatu ditugu, Getarin 150 baino gehiago bigarren egoitzak dira. Prezioak ere aski begiratzea doni mandu luitzuneko prezioak edo orain bidarteko ere bilakaera. Ordan holako panorama dugu eta parean badugu guk ere Rassemblement National, horiek alainan etxai amojatuak ditugu eta gero eskuineko murru bat ere lau egi gure kantonamenduan eta lau egi horietaik 3 auzapez gure parean. Eta badugu auzapez bat ala ere ziburu noai, baina beste 3ak aurkezten dira gure kontra edo gu haien kontra, ez dakitzu zen. Eta pentsatzen dut orokortuz gure kantonamenduko egoera edo panorama hori. Ipar Euskal Herri osoan, kusirik Estatu Frantses osoan ere ezkerraren egoera, Ipar Euskal Herrian ordezkatzen dugu uste dut gaur egun, departamentuko boz horietan, hasteko, filosofia ezker, abertzale, ekologista baten botza edo aurpegia. Eta orduan mezu horien ustez zabaldu behar dugu, gure entzuten duten guztiei zabaltzen aldiegu mezu hori. Orain zuek duzu hautatzen, 10 egunen buruan dira orain hauteskundeak, eta abstentzioa handia izanen da, eta orduan nizua bikoitza izaiten alda, gurea, ustez orain. Lehenik bozkara joan behar da, ez da plenitu beharko gero, jendea beste nahi ez ditugun jendeak pasatzen badira, Rassemblement National edo eskuina, eta bigarrenik, pentsatzen baduzu, sinesten duzuela guk aldarrikatzen dugun alternatiba horrengan, orain da momentua erakusteko, denen behar badugu kanpaina bukatzeko eta gero bozkara joaiteko. Ez baduzu egiten ekainaren 20an, gero berantegi izanen da, deitzen dugu Euskal Herria bai bozkatzerat. Bikain, mila esker hainitz horrekin bukatuko dugu gaurko emankizuna. Egan bezala azken 10 egunak ditugu kanpainarako. Azken hitzordu bat dugu ekainaren 20a baino lehen, azken osteguna eginen duguna transizio ekologikoaz eta garapen iraunkorraz. Usaia duzue orain, beraz hitzorduak gure sare sozialetan eta gure webgunearen bidez. Kuraia ontzuei, azken egurentzat, eta ongi segi. Esker.